arretaz gorde ditzagun, izan bite sendo nere bideak, zure arauak betetzeko. Erruki utza dugu jauna, errukia eta maitasuna. Eskerrak zuri jauna. Aleluia, aleluia, aleluia. Kristoren hitza betetzen duenaren Jangoikoaren maitasuna betea dago, egiaz. Aleluia, aleluia, aleluia.
Amen.
zaiogu jaunari. Por todos los gobernantes, para que se esfuercen en buscar el bien común y no el bien de unos pocos. Roguemos al Señor. Mediaren testigantza emateagatik sufritzen duten alde, misionarien alde. Jauna legeak zendu ditzan, eska diezaiogun jaunari. Por todos los aquí reunidos, que el Señor nos fortalezca en la fe y nos dé la gracia de vivir cerca de Él. Roguemos al Señor. Laudana descansa de su Jesucristo, el jaunari minartez. Zure misterioak dagokien begirune susmatzean, apanik eskatzen dizugu jauna, zeure aurritasunaren homoretan eskaintzen dugunak, ekarte zeigula salbamena, Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen.
urrutzean hilik, betiko eriotzatik erabetu, eta hilen artetik pizturik betiko biziaren jabe. Horregatik, hainbien eta goi aiteruekin, ahalmena, nagusitza, eta zeruko talde guztiekin, zeure hitzaliko lantzak hau, beti eta beti abestak dira. Santo, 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 Ire guztien baiko fauna, zero norrak beterik dauzka, zure bizitzan. Osana zeruko jenetan, beren katoa jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko jenetan. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que sean para nosotros cuerpo y sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan, y dándote gracias, lo partió, y lo dio a sus discípulos, diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Antonio, Omari, Ignacio, Dolores, Jesús, Josu, Bene, Arritxu eta Jesusa. Eta hilako, gure zenida guztiek, argitasun zeure artearen argitan, errokizakizko garen guztiak betiko bizia itixe ezagun, Gauduaren amamaren egitaro artxoarekin, haren zenar forza santuarekin, apostolo santuekin eta gizarte guztietan zure adizte izan diren santuekin. Aitu batean guztago, Jesukristo zure semearen bitartez. Hori
protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Jesucristo berezona, zure zara da apostoloiak eusten dizuen gure bakea. Begira zure izaren sinizbranik, eta ez zure bekatxorik, eta zure gogoak bezala nahi zure izan bakea. Eman batasuna, errebizioa izan izatea izatea. Haunaren batea beti zuekin. Zuketzen
egin dezagun otoitz. Jainkoak uste duna, salbamen sakramentu honetan eman beruzun homia, izan dezaguna betiko biziaren salbari, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Pare batoa, datorren asteazkenean Austerra egune izango dugu. Arratzaldeko zazpiretako eukaristia ospatuko dugu. Hile eta balitz, errautsak ezartzea hile eta bukatu ondoren izango lirateke. Mesari gabeko ospakizun zume batean. Garizkoako ostiraletan buruzbidea egiteko aukera izango dugu parrokian, arratzaldeko 6:00. Hile eta balitz buruzbidea 6:00 izango litzateke. El miércoles que viene entraremos en el tiempo de Cuaresma con la celebración del miércoles de ceniza. La imposición de la ceniza se hará en la Eucaristía de las 6 de la tarde. Si hubiera funeral, la ceniza se impondría a las 8 en la Eucaristía. Todos los viernes de Cuaresma recorreremos el Via Crucis aquí en la parroquia a las 6:30 de la tarde. Cuando haya funeral, el Via Crucis será a las 6. Senza